Egunon, hemen gaude, liburutegian ikasle batek utzitako Santa Sofiaren maketa batekin. Fijatzen bazarete, hemen ikuste dezakegu Santa Sofia aldez berdinetatik. Eta ikusten da minarete batzu daudela. Hauek dira, turkiarrek edo otomandarrek Konstantinopla konkistatu ostean gehitutako minareteak. Badakizue, islamean erabiltzen direla minareteak oraziora deitzeko, ez? Baina berez estruktura originala hau da, dorre hauek gabe, eta hau zen, Justiniano enperadoreak eraikiarazi zuen basilika, hau da, norabait, eraikuntza religioso kristau bat, orduan bere garaian, hemen ez egoen erdi ilargi hori, kristau gurtza baizik, ez? Orduan, zeintzu dira eraikuntza honen ezaugarri nagusia? Kriston kupula daukala. Garai horretan 1000 urtetan zehar munduko kupula handiena izan zen eraiki zuten, eta hori posible izan zen Bizantziarrek erromatar, ekialdeko erromatar imperioaren ondorengo bezala, bazituztelako erromatar jakintzak, hau da, fisiko, matematiko, azken arkitekto onak zituzten, eta hori erabiliz, posible izan zen kupula hau eraikitzea, eta inguruan kupula erdiak, absideak ere, eta batez ere, oinplanta laukizuzena duen eraikuntza honetan, garrantzitsuena da, inguru guztia, hemen inguruan dagoen guztia, dela estruktura bat, kupula eta zentroan dagoen pisu hori guztia alboetarantz eramateko, bale? Orduan, fijatzen bazarete, euskarri asko izango ditu barruan, zutabeak, pilareak, arkuak, eta gero kanpoan, hemen daude horma bular edo kontrahorma horiek pisu hori guztia, alboetarantz doan pisu hori guztia sostengatzen, bale? Hemen ikusten dira beste batzuk. Eta horretaz gain, estalkiak ditugu, hemen kupula daukagu, kupula erdiak, absideak, eta gero, zona batzuetan baita ere gangak. Hemen, ganga bat daukagu. Eta materialei dagokionez, azkenean harria adreilua zona alde honetan, baina harria baita ere, barruan apaintzeko baita ere marmola, mosaikoetan urrea, kristalarioetan. Eta esan bezala, oinplanta laukizuzena da, ikusten da goitik, azkenean laukizuzena handi bada. Eta funtzioa esan dugun bezala, erligiosoaz. Ondoren, otomandarrek mezkita bihurtu zuten, eta orain, minareteak gehitu zituzten, barruan letra arabiarrak, eta, gurtxak kendu zuten, eta erdi ilargia jarri. Horren gaur egun, museo bat da, aurretik eliza eta mezkita izan ondoren. Esan bezala, 16. mendera arte, 6. mendetik 16. mendera arte munduko kupula handiena izan zuen eraikuntza da, eta gaur egun oraindik oso miresgarria dena Istanbulen dago, eta 2007an munduko 7 mirari berrien artean sartu zuten. Beraz, alba duzue ikusi bideoak, eta alba duzue Istanbulera joan, eta hemen begirada bat merezi dueta. Besterik gabe, ondo izan, agur.